Bruselara joko dugu zuzen zuzenean EH Bilduko Euro Legebiltzarkidea daukagu geuaz, Fernando Barrena, egunon. Bai, egunon. Bruselara ez jatzu heldu, kalima hori, ez da? Ez, hemendik ez, hemendik, bueno, bakigu oiko eguraldia daukago urteko garai honetan, turiste xamarra bete bezala, baino eguzki printzak eta ikusten dira leiotik, beraz, bueno, baikortasun ez heldu berko diogu unari. Ukraina inguruan ez dakit eguzki printz haundirik dagoan edo behintzat itxaropena pizten dauen olakorik igerten dauen inok. EH Bilduk diplomazian sakontzen jarraitu behar dela esan dau eta Ukrainari armak emotearen kontra agertu da. Gerrea, eldudan mailara helduta diplomazia konponbide bakarra dela sinisten jarraitzen duzu? Nik uste dut baietz, bestela sinetsi beharko genuke posiblea dela eskalada militar bat zeinak gerra hori beste maila batera eraman lezaken, ez? Eta maila hori oso beldurgarria da eta da edozein modutan ere evitatu behar duguna. Maila horri erreferentzia egiten zaio behin eta berriro esaten denean Putinek NATOren estaturen bat erasozkero, ba NATO sartuko dela gerran, edo eta Zelenskik gazkinak eskatzen dituenean, ba esaten zaiola, inkluso NATOtik bertatik, eta atzo bertan, Charles Michel, Europar Kontseiluko lehendakariak, esaten esan zionean, ez horrek suposatuko lukela, ba beste maila batera pasatzea gerra eta maila hori da gerra hirugarren gerrate mundiala eta gerra nuklearra. Beraz horrera iritsi bitartean ikuste dut azpimarra egin behar dela hain zuzen bide diplomatikoak landu egin behar direla eta sustatu behar direla. Eta norabide horretan nik esan nahiko nuke ni bentzat oso harrituta nagoela nazioarteko erakundeek ze parte hartze eskasa hartu egin duten norabide horretan, ez? Ez Europako Kontseiluak, ez OSCEk, ez bueno, ba Nazio Batuen erakundea. Beraiek esperientzia badaukate horrelako bitartekaritzetan eta negoziazioetan eta mundu honetan ez daude bide hori sustatzen ari edo behintzat dakigunez, ez publiko orokorrak dakigunez. Ba, emaitza publiko hori gabe, eta hori guztiz tamalgarria da. Esan duzu, agintari batzuen ahotan eta aditu batzuen eretxian, hirugarren mundu gerra baten atarian egon gintekezala. Hori da bintzate eurek azpimarratu da bena. Hori holan balitz, gastu militarragaz, zer egin beharko litzateke? Bueno, nik uste dut hori, zera, aukera hori ez dugula kontemplatu behar, ez da hipotesi bezala, ere, ez? Hirugarren gerrate mundialak badak guztere karriko lukeen, arma nuklearren erabilpena, eta zentzu horretan, bueno, ba, nik uste dut horrek zer dakarren denok erakigu, ez? Erabateko suntxipena arma nuklearren bidez, gizateria hamarkadatan eta hamarkadatan ba evitatzen lanean jardundu hori inoiz etorri ez dadin bueno erabateko suntxipena ekarri dezakelako eta gero bestetik ez dezagun ahaztu ba mundu mailan momentu honetan nazioartean aritzen den erakunde asko eta asko urtetan arituak direnak hori evitatzeko jaio egin zirela Europar Batasuna bera ba bigarren gerrate mundialaren esperientziaren ondorioz sortutako erakunde bat da besteak beste bake bueno ba ekimen bat bezala ba jaio egin zen eta jarraitzen du bere burua aurkezten duen mundu osoan zehar. Beraz nik uste dut momentu honetan egin behar dena hori dela bide diplomatikoak sustatzea. Beste gauza bat da ez zuzen ba, beste garai batzuetan gertatu bezala, bata gertakari markatuak gertatu egit diren garaietan bezala, nik egon daukat adibidez estatu batuetako irailaren amaika, ba, joera bat egongo dela oso markatua estatu askoren aldetik, segurtasunaren irudi oker bat babesteko eta sustatzeko askatasunen kaltetan, ez? Horren etorriko zaizkigu, ba, segurtasunaren izenean kontu berriak proposatzen, neurri berriak proposatzen, azkenean, esaten izun bezala,
herritarron askatasunak murriztu aldera. Nik uste dut eztabaida horretan segurtasuna eta askatasunak ez direla kontrajarriak. Segurtasuna onargarria da, segurtasun neurriak onargarriak dira, oinarrizko askatasunak babesteko balio duten bitartean, baino ez hoiek eta hain zuzen erasotu egiten direnean, eta norabide horretan datoz momentu honetan proposatzen ari diren gastu militarren igoera guztiz onartezinak dira, eta azken finean orain arteko kontu likidazio honetan ondorestatu egin beharko dugu hori aurrera joan ezkero, etekina aterako duten bakarrak izango dira arma fabrikatzaile handiak, hori da Estatu Batuak, eta baita ere Estatu Espainolean dauden arma fabrikatzaileak kasu honetan, baita Euskal Herrian ere, ez? Eta hori nik uste dut behintzat nire ustez ekuaziotik kanpo egon beharko luke. Arin egun, astelenez, Eusko Alderdi Jeltzaleko Aitor Estebanek irrati publikoan esan eban, ezker abertzalea Vladimir Putinegaz oso lerrokatuta ikusten dauela. Berba horren inguruan, zer ere txidekozu? Bueno, Aitor Estebanentzat, aktivitate politikoa astakeri lehiaketa bat da, ez? Eta oso jaioa da arerio politikoei iseka egiten eta oso modu zakarrean aritzen. Ni ez naiz bere mailan jarriko, nik uste dute nahiko publikoa eta nabarmena dela Euskal Herria Bilduk gerra honen kontrako jarrera tinkoa daukala, Euskal Herria Bilduk arbuiatu egin duela Errusiaren okupazioa Ukrainian, eta ari zaiola hain zuzen Errusiari etengabean eskatzen Ukrainiatik lehen bailen alde egiteko. Nik esango nuke gerra honen oinarrian arrazoi asko eta motivazio asko egon daitezkela, eta denei erreparatu egin behar diegu, benetan ulertu ni baldin badu Ukrainian zer gertatzen ari den, baina zalantzarik ez daukagu Ukrainiaren okupazioaren ardura 100% Errusiarena dela, eta horrek ez daukala inengo salbuespenik, ez da nabardurarik ere. Hortik aurrera, Gizon honek daukan obsesioen ere muetan kokatuko nuke bere adierazpen hori. Polonian preso dagoan Pablo González kazetaria aske izteko eskatzeko batzarren bat eukidozu. Kontaiguzu nogaz bilduzaren da gai honegaz baikorrazaren ala ez? Bukelatik hasita ez naiz oso baikorra egia esan. Momentu honetan gerra askotan gertatzen den bezala, kazetariek ere bere partea ordaintzen dute, ez? Kazetariak ez dira inor baino gehiago beren bizitzaren balioari dagokionean, hori oso garbi dago, baina kazetariek egiten duten lanak duen balio erantzia da, ez zuzen informazioa bildu egiten dutela bertan, gauzan gertatzen ari diren lekuetan, herritar arruntok jakin dezagun gutxi gora bera zer gertatzen ari den, eta gauzak nondik datozen eta zer bilakatu daitezken, ez? Eta zentzu horretan gerra kazetaritzek egiten duten lana ezinbestekoa da eta txalogarria da nire ustez, eta gainera prentsa askatasunak erabat babestuta dago. Prentsa askatasuna gerretan biktima izaten ari da, kasu asko eta askotan kazetari zehatzei leporatu egin diete espioitza lana egitea, kontatzen dutena momentuko agintariak gustoko ez duenean edo arriskutsutzat jotzen duenean, baino kasu honetan Poloniako autoridaden iritziaren gainetik Pablo Gonzalezen errugabetasun presuntzioa dago lehenik eta behin, eta bigarrenik prentsa askatasuna dago, eta Pablo Gonzalezek eskubidea dauka egiten zuen kazetaritza lana egiten jarraitzeko, eta guk horregatik babestu dugu hasiera batetik. Gizon honen egoeraren irregulartasunak ikaragarriak dira, eta larriagoak erreparatzen badiogu Europar Batasuneko estatu batean dagoela preso, atxilotua eta preso, komunikatzeko aukerarik gabe bere familiarekin eta bere abokatuarekin, ezarri egin diote ofiziozko abokatu bat, berako aukeratutako konfidantzazko abokatu bat
zera batekin komunikaziorik edukitzeko ba aukerari gabe azkeneko bueno atxilotua izan zenetik, ez azkeneko bi aste luze hauetan eta zentzu horretan guk eskatu egin diogu bai justizia komisarioari Reinders jaunari zein kanpo ekintzarako goi ordezkariari Josep Borrelli basku hartzeko eta bueno ba gizonenen erabateko ba askatzean lehenbailehen interbenitzeko esan dizudan bezala bueno onartezina da baina are onartezinagoa da bere inguruan dauden zirkustantziak esan dute ba hiru labete izan dezaketela inkomunikatuta eta bueno pues egoera kafkiano honetan eta hori ez da onargarria Polonia hitz egiten ari gara ez da hitz egiten beste hirugarren estatu bati buruz hori Europar Batasunean behintzat osea edo non da onartezina baina Europar Batasunean bueno, ba, nik uste dut asaldagarria dela, ikuste horrelako gauzak gertatu daitezkela. Gatozan ego Euskal Herrira, Euskal Autonomia Erkidegora hain zuzen be, Eusko Jaurlaritzak koordinautako baliabideak erabilita, atzoko sifrea da, 265 pertsona heldu dira Euskadira Ukrainatik. Holantzik esaten euskun atzo irratzaio honetan Eusko Jaurlaritzako gizarte gaietarako sailburu ordeak. Horreetatik, 265 pertsona horreetatik, dagorduko 35 ume eskolan hasi dira. Ukrainar errefuxiaduei harrerea egiteko pausu ez, ze balorazio egiten duzu? Bueno, ba, oso ondo iruditzen zait, jarrera bikaina, eta behin bada ere, ematen duela Euskal Herritarrek ba, errefuxiatuak hartzeko beti erakutsi dugun prestutasuna, ez? Nik uste dut momentu honetan gerrari ez eta Errusiaren Ukrainatik erretiratzea exigitzearekin batera atentzioa jarri egin behar dugula sortzen ari den krisi humanitarioan milioika errefuxiatu ari dira Ukrainatik ies egiten eta pertsona horiek lehenik eta behin garraiatuak izan behar dira estatukideetara eta estatukide horietan eta kasu honetan Euskal Herrian behar duten atentzio humano eta soziala eskaini egin behar zaie ba hain zuzen heldu egin direlako eta ez du ematen denbora labur bat pasatzeko, ez? Beraz jende horrek guztiak beharko ditu behar oinarrizkoenak asetuak izatea hezkuntzari buruz arena, ez atentzio soziala, etxea eta bar, ez? Eta nik uste dut hori horrein arte bentsat egiten ari dena norabide egokian egindakoa da. Horrekin batera, esango nuke, gustatuko litzaidakela Eusko Jaurlaritzak eta instituzio orokorrean jarrera berdina edukitzea azkeneko urteotan gerraten ondorioz, goseten ondorioz, gizateria desastren ondorioz Euskal Herrira iristen diren guztiekiko harretari dagokionean, ez? Ez du ematen neurri berdinak erabiltzen ari garenik Siriatik ies egindakoekin, Afganistandik oraindik ere iristen zaizkigunekin, ez ezagun ahaztu Afganistanen ze egoera gogorra dagoen Talibanak boterera heldu ondoren, zeinaren ondorioz milioika pertsona ari den ere bai ies egiten eta esaten ari naizena momentu honetan Irun eta Hendaiaren arteko mugan bizitzen ari garena ikaragarria da. Dagoeneko dozena bat gazte inguruk bizitza galdu dute bidasoa gurutzatu nahian eta ni galdetzen dion nire buruari non dagoen desberdintasuna, ez? Eta nik aurkitzen dudan desberdintasun bakarra da larruaren azalean eta baita ere, bueno, bas, izan dezaketen erlijioan, ez? Eta jendeari harrera egitea depende zein den bere erlijioa, bere larruaren kolore eta bat, niretzako, bueno, pues, izpide horiek erabiltzea arrazismoa besterik ez da. Eta nahiko nuke, pues, jarrera horiek bai arrazismo instituzionalari dagokionean, zein gizarteari orokorrean erabat desagertzea gure gizartetik. Egin dezagun apostu, errefuxiatu guztiak, danak pertsonak diren neurrian, hartuak izateko Euskal Herrian eta behar diren baldintzetan.
Amaitzeko, erregaiaren prezioaz galdetu nahiko neuzkizu. Ez bakarrik erregaiaren prezioaz baizik eta beste produktu askoren prezioen igoeraz. Izan be, erregaiaren prezio igoeraren ondorioz, garraiolariak momentu honetan greban dagoz, hirugarren eguna gaurkoa, eta arrantzaleek itsasora ez urtetea erabaki dabe. Elikagaien prezioak be nabarmen hasi dira. Gobernuek eta Europar Batasunak gai honetan kontsumitzailei eta herritarrei laguntzeko zeintzuk eskumen daukiez? Bueno, badazkate, hain zuzen, prezioen olako igoera latz momentuetan, zera, araudiek eta legeek esaten dutelako badagoela gaitasuna intervenitzeko eta neurriak martxan jartzeko, ez? Eta, bueno, pues, neurriak desberdinak izan daitezke. Ez dezaguna aztu, hainbat aspektu zehatzetan, gerra egoerak edo beste batzuek eragin zuzena daukatela prezioan, Europara, prezio altuagoan, iristen direlako ba, gauza horiek guztiak, baina gero bestetik ere, adibidez, burura olioa datorkit, olioaren prezio igoera ikarragarri horretan jarrera espekulatibo asko dago. Izaten ari da, Ukrainiako egoeraren ondorioz igo dela olioaren prezioa, baina ez ezaguna ez du, gaur gure supermetatuetako baldetan dagoen olioa Ukrainiatik datorrena behintzat, iazko uztakoa dela eta ez aurtengoa. Nik uste dute hainbat jende ari dela, hainbat banatzailea ari direla biltegiratze oso spekulatiboak egiten, produktua erreten itzen, hain zuzen prezio altuagoetan saldu ahal izateko. Eta hori adibidez, nik uste dut Jaurlaritzak berak, Nafarroako gobernuak, estatuko gobernuak incluso kompetentziak badituztela hori gertatu ez dadin neurriak hartzeko, inspekzioak egiteko eta hori ebitatzeko. Nik baita ere gehituko nioke hori beste ikuspegi bat. Esaten ari da asko augustia gertatzen ari dela gerragatik. Bueno, nik esango nuke energia prezioen igoera augustia azkeneko urtean pareatzen ari garena bai gazari dagokionean, argindarrari dagokionean eta orain erregaiei dagokionez, honek guztiak zerikusia daukala eredu energetiko zaharkitu batekin, ez? Non konbustible fosilak oraindik ere diran eredu horren erdigunea eta maiganean jarri egiten du hain zuzen daukagun behar itzela gizarte bezala trantsizio ekologikoari behar bezala heltzeko eta Europako itun berdean ezarri egin diren deskarbonizazio helburuei alik eta azkarren heltzeko, hori azeleratzeko, ez? Eztabaida orain planteatzen ari da sektore ekonomiko boteretsuen aldetik nolabait esaten, bueno, eske orain gerraren kontuarekin igual momentua heldu da pixka bat azeleradorea pixka bat lasaitzeko eta gauzak beste modu batez planteatzeko, zeren errekurso baliabide ekonomikoak beharko ditugu beste gauza batzutan inbertitu. Ez, kontrakoa. Azeleramendu bat behar da helburu horietan, deskarbonizazioaren helburuetan, behintzat eredu energetikoari buelta emateko eta besteak beste herritarrok jaso dezagun energia jasangarri bat eta denon poltsikoen neurrira saldu ahal izango dena, erosi ahal izango dena. Zortzirak eta berrogo eta malau minutu, Fernando Barrena, hemen itxi behar dugu. Eskerrik asko eta egun ona izan. Eskerrik asko zuei, deduzen arte.